partidu hasieran jakin dugu gitxi gora bera zelan jokatu, atzeratu eta behien jokatu. Urtengo badobe erasuretan ibiltzeko, ez da bardine behien jotako pelota batu errebotien urteten dabena edo goitzik txula sartzen alegintzen zainin urteten dabena, ezta? Orduan nahi izen dugu Jonek behien jokatzie, Xabi inkomodo egoteko. Gero lehenengo zeta mairan lezino hori pasatu da eta onda sartu da. Ez dugu jakin ze pelota segidu, zelan egin aurre partiduari. Undari atakau, bardin segidu, eta ez dugu holan denbora asko eripez berbaitzeko, erabakitzeko ze taktika erun eta horretxek igule batara gaitxu partidotik. Bigarren zeten erdizien egin dugu, berba, leke izango da modun jokatu genule, eta igule denpori eruzku, hori eitxera, baina azkenien lortu dugu, hirugarren zeteko horre deskantzuen bigarrenetik hirugarrenera jongain egin dugu berba, zelan egin bidugun partiduari aurre egin, da azkenin ondo urtezku.